Ainhoa Latatu naiz, Goi Ikastegiko zuzendaria eta irakaskuntza masterreko koordinatzailea bere online modalitatean. Giza eta gizarte zientzietako koordinatzailea ere ba naiz eta eukidea. Irakaskuntza masterraren 5. edizioa izango den honetan, kargu aldaketarekin lantaldean ere karguak ez ezik funtzioak ere banatu ditugu, beraz, bakoitzak bere aldetik aztertu egingo du eta proposamen berriak egingo ditu, beraz, lehen erronka izango da, bueno, barruko makinaria guztia ondo zaintzea eta martxan jartzea. Ezin dugu ahaztu gurekin batera beste irakasle kolaboratzaileak ere baditugula eta orduan lantaldea ez ezik edo klaustro osoa kontutan hartuta zaintzari ere eman nahi diogu garrantzi berezi bat, bakoitza bere esparrutik zelan ari den lanean, baina baita ere hobekuntzari begira ze formazio behar ditugun ere aztertu nahi dugu. Hori alde batetik eta beste alde batetik guretzat aurten bereziki garrantzitsua izango da UEuren balioak eta ikastegitik ere sustatu nahi ditugun balio edo oinarri horietan lan egitea. Hau da, euskarazko komunikazio egokian bai gu aritzea eta baita be irakasleak edo irakasle gaiak trebatzea, euskal kurrikulunean hezitzea eta guk ere euskal kurrikulunean transmititzea edukiak, pedagogia feministak edo harremanei eta komunitateari arreta berezia jartzea, eta nola ez Goi Online Institutoa izanik baita ere teknopedagogiari edo digitalidadeari arreta berezia eskaintzea. Horrek izango dira gure bi ardatz nagusiak. Niretzat azpimarra pertsonetan dago. Batetik barrura begira lantaldean edo irakasle kolaboratzaile horien komunitate edo talde hori zaintzea eta identifikatzea transmititu nahi ditugun balore horiekin. Eta bestalde gizarteari begira etorkizuneko irakasleak izango diren horiek ere identifikatzea aipatu ditugun balore horiekin, bai euskararekin, bai herrigintzarekin eta baita be etengabe aldatzen ari den gizarte horrekin. Goi Ikastegian UEuren eredu pedagogikoa erabiltzen dugu. Horrek esan nahi du pertsonak erdigunean daudela. Pentsatzen dugu gainera eredu pedagogikoa badala irakaskuntza masterreko arrakastaren zaugarri nagusienetako bat. Pertsonak erdigunean daudela esaten dugunean, lehen esan bezala irakasleak badaude, baina ikasleak baita ere. Orduan, hurbiltasunetik, tutoretzetatik, ebaluazio hezitzaile batetatik aritzen gara. Online izateak esan nahi du distantzia digital horretan lan egiten dugunik, ez, badauzkagu nahiko mekanismo ere horri aurre egiteko, eta presentzialtasunak ere badaka bere tokia master honetan, badauzkagu mintegi batzuk, eta buelta bat ematen ari gara horri baita ere, ez? Aurrez aurreko dan guztia, aurrez aurrekoa 100%-ean ez den bezala, digitalean ere badakagu beste aukera batzuk jorratzea, eta hori izango da gure erronka baita ere aurrera begira, ez? Mantentzea pertsonak erdigune horretan, eta euren gaitasun guztiak garatu ahal izatea.